Gaur Orduñan sinatu dugu hitzarmena bat, Orduñako udaletxarekin eta Eusko Jaurlaritzatik. Hitzarmena landa eremuetan eta gazterienen arloko hitzarmen bat sinatu dugu, non estrategikoa da alde batetik, eta baita Orduñako alkateari eskerrak eman nahi dizkiogu, ze azkenean elkarlana izan da, eta horren bitartez lortuko dugu bai gazteriak landa eremuetan dituzten aukerak sustatzea eta haiei ahal dugun neurrian bai Eusko Jaurlaritzatik bai Orduñako udaletxetik heltzea, eta badakigu landa eremuetan zailtasun desberdinak direla, eta horrexegatik haiei entzun eta horretarako sortu dugu bulego fisiko hori, egongo den bulegoa, beraiei entzuteko eta beraiekin elkarlanean egiteko. Hiru ardatz nagusi ditu gure hitzarmenak. Lehenengoa da enplegua eta formakuntza, bigarrena bada etxebizitza, eta hirugarrena da ongizate emozionala. Honen helburua da test moduko bat egitea, eta hemendik aurrera hartuko ditugun datuekin, gero ikusiko dugu ia ber nola moldatzen dugun beste landa eremuetan, ze hori da gure helburua. Guretzat harrotasun ikaragarria da halako hitzarmena sinatu ahal izatea, azken finean 2027 arteko hitzarmena izango da, eta 250.000 euroren bueltan gerturatuko dira Orduñara. Hitzarmen honekin gazteak erdigunean jarri nahi ditugu, eta Orduña nahi dugu izatea eurek hasitzeko, hezitzeko eta bizitzeko ideala. Orduan horretan gaude, nahi dugu dana ondo ateratzea eta herrikitan gaude hau aurrera eramateko. Espero dugu erabakitzea gazteak hemen bizitzea eta hemen hezitzea ere. Ze azken finean normalena da gazteak hemen hasten gara eta gero bagoaz edozein beste lekutara, lanera, bizitzera uste dugulako hemen Orduñak ez duela guk behar dugun beste. Orduan espero dugu proiektu honekin lortzea Orduñak dana izatea.